Gaur Arenaleko kanpaleku honetara etorri gera, gure solidaritatea eta gure elkartasuna ongi etorri refuxiatuko kideia agertzera, eta baita ere beren babesean edo beraiek egin duten jardun hori aitortzera, guretzako biziki importantea izan dalako gizarte antolatuak eta ongi etorri refuxiatuak bezalako taldeek egin duten harrera, erakutsi duten elkartasuna. Hori bai da harrera egitea, ez? Abegi eskaintzea, babesa eskaintzea, maila afektiboan ere, kanpotik datozenei, migratzaile guzti hauei, harrera herri garela erakustea. Eta uste dugu ikuspegi horretatik erakundek ere asko dugula ikasteko, lanketa serio bat egiten hasia behar dela, ikusi dugu darantzear gertatutakoak eta iritsi diren migratzaileak berriz ere gure sistemaren eta gure migrazio politiken piltzadurak agerian utzi dituztela, eta importantea iruditzen zaigu, berriz ere ezinbesteko iruditzen zaigu, elkarlanerako eta dialogorako espazioak sortzea, eta denon artean elkarlanetik eta denen aitortzatik eta bakoitzaren lanaren aitortzatik erakundeek baliabideak jarriz eta dituzten baliabideak harrera behar duten horien esku utziz eta gizarte antolatuarekin batera eta gai hauetan adituak eta arituak direnekin batera harrera herri bezala egin behar ditugun urratsak ematea. Bai instituzionalki eta bai harrera kultura lantzeko bidean egin behar ditugun lanak egiteko. Eta horregatik gaude gaur hemen, harrera sarek esan behar digutena entzuteko, aditzeko eta beraiekin batean elkarlanean jarraitzeko. Gu pixka bat ere Bilboko ikuspuntu batetatik Nereak aipatzen zuen zein beharrezkoa den elkarlana, eta elkarlana da hain zuzen ere ikusi ez duguna Bilboko udalaren aldetik, alde batetik ikusten ari gara auzoetako harrera sare honi gerturatu den momentu bakarra, udala gerturatu den momentu bakarra izan dela bar gauean eta eren egun hemendik kanpindendak kentzeko edo eta udan ere atxuriko kantxetara gerturatu direla kantxak izteko, hau da, boikoteatzen ibili direla uda osoan eta deskalifikatzen ibili direla uda osoan aurrera osoetako sareak egindako lana, eta guk Bildutek uste dugu hori ez dela bidea, gainera atzo Aburtoren deklarazioak entzunda, ikusten duguna da, beraiek gezurretan ari direla, egin ez duten lana estaltzeko, ze errealitatea da, Aburtok esaten zuen atzo, bere ustez persona migrante guztiak udaletxeko zerbitzuetatik pasa direla, baina errealitatea da, ikusi dugula uda osoan zehar, auzoetako harrera sare hau ibili dela persona migrante hauei eskaintzen lo egiteko leku bat, bazkaltzeko janaria, arropak, eta ez hori bakarri, baita ere, akonpainamendua, orientazio juridikoa, orientazio medikoa, benetan harrera sare honi esker Bilbo bihurtu dela harrera hiri bat, eta bien bitartean ikusi duguna da, udalak bere erantzukizuna gainetik kendu nahi izan duela, gurutze gorriarengan atentzioa delegatuz, zeren truke eta 20.000 euroren truke, hori persona bat jakinea izateko zertaz hitz egiten garen, hori da adibidez uda honetan udalak zezenketetarako sarreretan gastatu duen diru berdina, 20.000 euro, eta horrekin saiatu izan dira euren erantzukizuna gainetik kentzen. Beraz, gure aldetik eta guk uste dugu Aburto alkateak esaten ez duen bezala akanpada hau guztiz justifikatua dagoela, zentzua daukala, eta gu gaur hona gerturatu gara beraiekin eta uda hasieratik bezala elkarlanean jarraitzeko eta batez ere harrera sare honi aitortza bat egiteko.